Arratsaldeon, ongi etorri Bilbosarra forunera. Gaur ikasturteetako azken foruma daukagu, egingo duzue bihar egingo dugula irakurketa, Vicenta Mogelen Ipuinak liburu zuzenean irakurriko dugu, alde gantzokian, goiziko 8:00 hori izena. Hori irakurta zaudete, guztera irakurtza ez da entzuten? Berriko esango dut badazka arratsaldeon guztioi, eta ez ongi etorri Bilbosarra forunera, eskerrik asko etorri izanagatik. Jakingo duzuenez, bihar Vicenta Mogelen liburua, Ipuinak liburua irakurriko dugu Ardea Gantzokian. Eta horren inguruan gaurko foruna izango da, ezta? Gaurkoan bertso saio literarioa egingo dugu, eta 3 bertsolari izango ditugu bertan, Itxura Alberdi, Miren Amuriza eta Nerea Ibarzabal. Eta gai jartzailea izango da Mirena Gorbea. Gure aldetik besterik ez eta gozatu, eta horixe, animo, aurrera, Arratsaldeon danori, hemen gaur 3 bertsolari paregabe ditugu, eta Vicenta Mogel ardatz hartuta mamitsuko dute saio hau. Oidenez, hasierako agurrari ekingo diogu, bakoitzak pertsona bat bana botata. Lau andrazko idazle, ta 3 bertsolari, Vicentaren atzetik bagatoz kantari. Barka eskerik gabe nahi genuke ari, ipuin on bat idatzi eta alba dabi. Gure aria lotuz haien ariari, gure aria lotuz haien ariari. Arratsaldeon deskubriduko dau gaur etorritakoak, improvisatu ete daitezken Vicentak jarritakoak. Hauexek gure 8 azeri, beleak eta zapoak, kontraesankorrak eta moldakorrak, bizitza bezalakoak, morale jarik bakoak. Bertsotan eta idazten nerabe jobian, bakarrik hasi ginen teorian. Bertsotan eta idazten nerabe jobian, bakarrik hasi ginen teorian. Naiz eta guk ez gorde geure memorian, zenbat Vicenta dauden adar erorian, gutako bako
sartu mesedez. 1782 urtia da. Bizenta eta Juan Jose umiak sarie nebarrebak. Markinako etxian, Zunerean, Juan Jose Saran, eta Zumiren Bizenta. Osaba Juan Antoniorekin eskola izan duzue, latin eskola, hain zuzen be. Eta gaur, latinezko esamolde hau landu dozue. Sapere haude. Hausar zaitez jakitera. Eslogan hori, ilustrazioen eslogana, kan filosofoak zabaldu zuen. Jakinguratzuak izatera gonbidatuz. Osaba Juan Antonio meza motera joan da, eta zuek ariketak egiten diar duzue, baina bat batean lagunen ahotsak entzun dituzue kalean, olgetarako deika. Zer egingo duzue? Liburu baten aurrean biok jeitxiz bibelarri pare. Biblia eta Esoporenak irakurrita goitabe. Eta osabak bai esan digu, latinez sapere haude, baina gu biok umeak gara, ta jolaserako gaude. Leio ertzetik entzuten dugu, atzo egin genuena. Zelako abarotz gozoa orko, usoena ta umena. Ze ume klase dira ordea, pentsatuta orain urrena. Eskuak eta belaunak garbi edukitzen dituena. Horko belaunak ainurratuta dauzkate denek nabarmen. Ta guk ordea arropak garbi, belarri osteak garden. Aitiaren ta semearen egin ta esan beharra amen. Ez dakit banik osaba paiz bat eukitzea ainona Osaba paizak hartu gintuen etxean baina goazen. Orain kalera tokatzen zaigun jolas lekutan loratzen. Paper zaharrok maipean gorde ta tiragomak oratzen. Joango algara disimuluan txoria biak topatzen. Ai, Bizenta ze biurria zen eskatila pirata. Ni berez pozik joango nitzake tirago maritiraka. Baina osabak esango dizu ume artetik aparta. Leio azpian dauden umeak danak mutilak dirata. Ni bat gehiago
izan naiteke, naizta eurak joan trabez. Arbol artera urten nahi neuke eta zurekin hartu babez. Dino osabak txoriek berba, eiten dutela alez. Konprobatuko aldugu ea hori egia den ala ez. Imaginazio asko daukazu hori izango da agian. Aizu Bizenta beti zabiltza istorioen arian. Loro iztun bat ezagutzen dut, joko nukena begian. Kondeak dauka kaiola baten munibeko jauregia. Beraz kaiola batean dago torre ilunean gordea. Ikusi behar genuke akaso haren lumen kolorea. Konprobatzeko garaia ere helduko zaigu ordea. Ea loroa bietan norden txoria ala kondea. Bueno, usua zeure txanda. Historian zehar, asko izan dira Greziako eta Erromako faulagileen lanak moldatu dituztenak. Horietako bat, Maria Frantziakoa. Frantsesezko lehen emakume poetatzat hartzen dana, Bizenta, lehen euskal emakume idazletzat hartzen den moduan. Ez dakigu iezerraren identitateaz, Bretainian jaio zala, Inglaterran bizi, baina 12. mendean egin zuela Isopet edo Esopo txikia, hau da Esoporen faulen egokitzapena. Eta horretan be bat egiten dute bi androk. Maria Frantziakoa zara. Zure heriotzatik 600 eta piku urtera, ametzetan agertu zatzaizkio markinan, Bizenta gazte bati. Zer duzu beroni esateko emakume idazle izateaz? Kas-kas atean jodut zabaldu logela, erditik urratzeko gaur zure gaubela. Naizta isilduko den lehenago bezala, zuk ere badakizu lehena etzinela. Dena ez da azukrea eta erretximenta, bidean beti daude asuna eta menta. Baina esan gogoak andrazko atenta, eskerrak atrebitu zarela
Bizenta. Eta hartua duzu fabulen aria, nere espeziekoa zara nabaria. Oraintxe irakurri dut fabula batia, ta agertu zait oilo arrautzalaria. Ez zuen erakusten Andreen bengantza, oioa elikatu nahi zutela antza. Baina eman ezean aurrez konfiantza, nekez erruten dugu urrezko arrautza. Gero etorriko da nor berriagoa, aroaren atzetik baita torraroa. Naiz hauden mogel baino arestiagoa, ez dezatela itxi Andreen ahoa. Beraz indidazunez sukaldez sukalde, erraietatik kozkata burutik alde. Egiten badirazu auziontaz galde, beti paratuko naiz Andrearen alde. Puxue berriro Nerea Gazte. Bizenta Mogelek honako hau dino, ipuin honak liburuaren hitzaurrian. Umeagoan nintzenean, entzun ohi nituen zoro-zororik eta pozez erotuta atzo ipuinak. Sinisten dituen egia handi batzuek bezala, Peru eta Marisaren ipui faragarri eta sustraigabeak. Entzunak entzunda ere, aspertu ezin nintzan. Ta pakerik ematen ez nien atzo gaixoei berriz eta berriz esateko halako ipuinak. Hau da, aur ipuin guztien gaitza edo zoratasuna. Orain, ondorik eta ondorengo honik etzakarten ipuineroak hainbat atsegin ematen bazidaten, zenbat ez dituko etzan nire bihotza irakurri nituenean gerora ipui onak. Horragoaz, ipuinak. Bizentzarentzat ere, ipuin onak zera dira, ikasbidea edo moraleja dutenak. Heziketarako baliabide moduan landu zituen berak ere, garaiko beste idazle batzuen antzera. Baina ere hartu usue, Peru eta Marisa sarie, zeruan konpitsa jaten, eta belarrizetara heldu zeizue Bizentaren iritzi hori, susterbakoa direla zuei buruzko ipuinak. Amorratu eta tristatu egin zarete aldigerian. Hitz egin zuen artean, zer den eta zerrez ipuinona. Peru eta Marisa, hitz egin zuen artean, zer den eta zerrez ipuinona. Lehenantxe ibiltzen zan, sukaldeko mailan gure ipuinak entzun, eta taloaian, oin Bizenta seria, heldu izan nahian,
zoriontsuago zen haurtzaro garaian, zoriontsuago zen haurtzaro garaian. Moralejak nahi ditu, arauak ta zaintzak literatura hartu, behar dula aintzak. Haien Bizentatxo hartua du gaitzak, burua jandiota osaba paizak, burua jandiota osaba paizak. Bai, hain antzerakoak dira apaiz denak, euren otoitz zorrotzak, dotrina zuzenak ta bide zidortxoak, emakumeenak disimulatu nahian eurak zorrotzenak, disimulatu nahian eurak zorrotzenak. Ipuin honek daukate mamita azala, ipuin honek daukate zauriak resala, bizitza erakutsi bediten bezala, ta ondorioak bakoitzak atera ditzala, ta ondorioak bakoitzak atera ditzala. Zer inporta du 10 edo 20 urte, ipuina universala dela esango nuke, ta herrikoita kultu hainbeste entzute, suster berbera dute ta elkar behar dute, suster berbera dute ta elkar behar dute. Zeruan aterata berbauek argira, guk zer pentsatzen dugun jadanik argi da. Atza ilargirata, atzari begira, moraleja errezak tontoentzat dira, moraleja errezak tontoentzat dira. Beraz izan behar da argien eredu, ulertu ezpada ere liburura erdu, ta atxo izenena askok zer negu, atxoengatik ez balitz hilda geundekegu, atxoengatik ez balitz hilda geundekegu. Batzuentzako 10, besteentzat 0, irakurle asko da moralan bezero. Lasai Bizenta ez gendu besterik espero, berdin segiko dute 2 mende eta gero, berdin segiko dute 2 mende eta gero. Miren, orain zeuganaka, zeuretzat egokizaren kontu bat. Oso basa delako. Baserritarra eta basurrea, fabula, Bizentaren osabak idatzi zuen bertzotan, Bizentak ikuskera zipini, eta hoxe da laburpenan. Basurde batek kalte handiak egiten zizkion baserritxar bati zoruen. Halako batean, baserritarrak harrapatu eta ezker belarria moztu zion eta berriz bidali zuen basora. Hala ere,
basurdeari zauria sendatu zitzaionean itzuli egin zen Sorora. Orduan, baserritarrak berriro heldu eta eskuin belarrian kendu zion. Basurdeko itxaruak kurrinka egin zuen iez, denbora garrenera goseak eraginda berriz bueltatu zen arte. Hirugarrenian, baserritxarrak eta morroiek hil egin zuten basurdia eta handiki baten etxera eraman zuten opari. Baina ase ustekabia, burua zabaldu eta ara basurdiak ez zeukan garunik. Ez ziren harritu, nola eduki muinak basurde txarrak belarri bi galduta berriz itzuli bat Sorora? Jarraian, lezinoia. Gaztiguak ondutzen ez duena da mungabe, muingabe eta zoruena. Piskat aldrebesa, bat morale jau. Bara emai oso, ahotsa, basurde horri, edo zeune idozun besteren bati, horretaz badakixuta. Ai, baserritar zantarrok, hil nindu zuenak neguan, udabarri bat asiak, animalien zeruan. Eta ikusi dezagun postuaren arabera, oin nor dagon betik gora, oin nor dagon betik gora, eta nor goitik bera. Ikusten dodaz txarriak, orkatzak edo otxoaz, zuekin bana-banaka, zuekin bana-banaka, mendekatzeko gogoaz. Gerra hemen ta gerraan, sua ta bomba argie, alkarrilen dozu eta hain listoak ezarie. Geupe hilten dugu alkar, superbibentziagatik, eta oraindik ez dakit, zuek ordea zergatik. Burua utzik dodala, ia garunik gabe, ta zuentzako
ilusio on bakar bat be. Naiz gugabiltzan lauankan, ta zuek luzatu zangoa, zalantza egingo neuke, zalantza egingo neuke nordan animaliagoa. Ta begira pasatu naz, betirako bizitzara, enago gosea pasatzen, enago gosea pasatzen, orbean zuen gixara. Ez pentsa naizenik horren animalia memelo, zuen lekuan begi bat, zuen lekuan begi bat zabalik egingo neukelo. Liburok idazle zarien, trebiak, historiak asmatzen, nik ari bat emango dizuet ipuin honakeko 40. ipuinaren hildotik. Ipuin horren izena da, gizon egila salia, gizon gezurtila eta tximua. Gizon bik irten zuten alkarrekin lurra eta herriak ekustera, bata zen egia salea eta bestea gezurti hutsa. Zebiltzan, heldu ziren tximuak zeuden baso batera eta kontua da, tximu nagusiak galdera batzuk egin zizkiela eta azkenean gizon batek bizia salbatu zuela eta beste ordea hil egin zuten. Miren eta Uxue, bi gizonak zarete. Tasunerea, tximinoen nagusia galdera zailak egiten. Nahi dozuen moduen. Zu egizalea eta zu gezurtizan. Eta zu tximu nagusizan. Zu interrogatorioa. Tximuak da... Tximuen artian. Errepikatuko da? Nahi dozu errepikatzia? Ulertu duzue? Laburpen nahi dotenez, salto indot, azketera. Ez. Eta ez dakigu zein ez albatuko da. Zizan, egizaliak edo guzurtizak. Ai, hemen datoz bi gizakitxo, ez dira oraindik usteldu, biankan gainean jarriagatik ez zarete urrun heldu. Bilera hontan ez nago ziurripiniko garen ados, nik badezpada bixatzen dizut, etorkizunetik gatoz. Etorkizun hori ezautzen dut, bai ezautzen dut luzera. Bake giroan zatozte edo nire arbola
lapurtzera. Eskatoz lapurretan egiten apaldu emozioa. Egizu kontu ze gu garela zure evoluzioa. Bereizketa bat egin zuen bai, ark bere tomolodian. Ta zer zuk sinisten ote duzu Charles Darwinen teoria. Kapitalismoan sinisten dut daude ulertzeko erak. Salbatzen banaiz pagauko dizut Kanariasa viaje bat. Ni Kanariasik ez dut behar, nahiago hemendik ez urten. Oso listoak zarie baina izatxa galdu zenuten. Izatxa galdu genuen eta azka egitea jagoku. Mundu triste honentzat nahikoa da horretarako songoku. Urrunetik norbaitek esan du, dena amaituko dena. Egia ote da esaten duten mundua amaierarena. Erantzuna ez da horren zaila eta behar dugu luzi. Hango ertzera joan zaitezke eta zeure begiz ikusi. Nik bada espada ipiniko dut parrilla buelta eman da. Ez duzusteko bizi naizenik bi platano ximel janda. Zesan nahi duzu platano ximel bat jateztela sanoa. Edo neuk ematen dudala orain ximeldutako platanoa. Ximelduta ez bueno ezakit, ez zaudete horren fuerte. Ximeldutako platanoa gehi bi pertsonarekin bete. Parrilla pizten jarriko dula hau atarramendu txarra. Tximu triste bat topatu behar ta beragetariarra. Babai, hemengo gastronomiak oraintxe joko du goia. Nor den gezurti nor egia zale, zu ozpina eta zu limoia. Jan behar baldin bagaituzuzuk. Jan egin behar baldin baduzu gure okela gorrixe. 10 eguneko beruzkoa desio dizut horixe. Iruro berriro, ariketa berezizaren txanda. Eta zein da ariketa berezizia? Idazlio beti biltzen garen ez, berba bitxien bila, bai? Nik berba soltiak esango ditut, ipuin honak liburuan jasotakoak. Zuek, igual, ezautuko duzu bergon esan daizan, niretzat berrizak izan dira. Bota bertzo gana, bi errondatan, bai? Osa,
sei iz dira, orduan bakotxari berbabi, ronda bitxan. Lehenengo berbia, usuerentzat, giberria. Ia zer dan giberria zure ustez, ipini irudimena martxan, da ondoren neuk esango dut, zein dan esan nahiza, berak Bizenta gaztelania zipinitza alegizaren amaieran. Giberria. Nire iztegian ez da agertzen, hau egoera larria, hitz hori igual da zaharra eta akaso dugu berria. Bila okertu ditut burmuina, bihotza eta gerria, atzerantz doan aberriari deitzen zaio giberria. Atzerantz doan aberriari deitzen zaio giberria. Bizentaren oharraren arabera, giberria da ganado lanar. Artara kontuak, artizan edo ganado lanar, hori da giberria. Ez da, Ramon Mari edo galdetuta behazan duke asmako. Bueno, bigarren berbia, zuretzat, nerea, ailatzua. Ia zerretedan, ailatzua. Apunta, Badauka olako oihartzun bat, hitz horrek bere xumean, ta behar badat tematika bat badauka emakumean. Ailatzua igual odol tanta bat, da kulero ilunean. Hain justu beti ailatzen dena komeni ez aizunean. Hain justu beti ailatzen dena komeni ez aizunean. Izatez, ailatzua da izen ondo bat, adjetiboa, eta animalizak gustatu dukonean uletzua, ailatzua, da animaliza hori. Gaur asko ikasitza esungo gara. Segiduan astuko jaku baina. Miren entzako berba hau, sutumpa. Ez da tximinoen baso horretakoa, baina emoten dago. Sutumpa. Imaginau dut etxeko andre bat, ta gizona maiburura, ta bazkaltzera ta siestara, maiertzaren ingurura. Pazientziakin esaten dio, zutundu ba, ta pazientzia galduta minai hanke eginda zutun bat, ta pazientzia galduta minai hanke eginda zutun bat.
Otzitza da onomatopeia bat, eta berak alan emoten dago esan nahi ja. Sutumpa, tiroteo, ruido del arma de fuego. Olitxan. Bueno, laugarren berbia, beste izen ondo bat da. Uzua, zetaz, usue. Uzua, zetaz. Ez noa urruti nire almenean, etimologo jarriz neure izenean, errora joango naiz zuzenean, usu eta usoa lehen neuzkan zenean, ta uzua naiz pija jartzen naizenean, ta uzua naiz pija jartzen naizenean. Usuaren esan nahi da, fiero. Padarra. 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 Padarra, pe aurretik ipinitza. Oso berba erabiliza entre los rústicos. Padarra. Nik eneuke asmatuko, iazuk. Rustikoak badaude, hemen barra, horko zazpikaletan tabernek ze barra, batzuetan zerbeza bestetan patxarra, amorez ematea baldintza bakarra, parranda edar bat da motzean padarra, parranda edar bat da motzean padarra. Padarra da gaurko ermitagoa, ermitaño, o el solitario. Eta azken berbia, tximistu, tximistu. Tximistu. Kotxean etorri da umea ijuika, gorri ematen zuen da pusika. Altu jarri dugu sekadore musika, ta bera ez neulokartu egin nazbaitita, baina tximistu egin naz zuek ikusita, baina tximistu egin naz zuek ikusita. Aurreko guztak ez dakit erabiltzeko moduko adira zen, baina gaurtik aurrera ni proposatzen dut tximistu erabiltzia, ze tximistu da txispear. Euritan takazten dira zenian, zeke gaur, tximisten ari. Eskerrik asko, oso ariketako dira. Miren eta usue.
Bueno, Markinara goiaz barriro. Markinak lotura estua izan du aristokraziarekin, esaterako Munibetar edo Peñafloride dinastiarekin. Dorretxe jauregizak ugari dira Markinan. Gaur egun, udaletxia dana, erregunian Mugartegi jauregia, udaletxia, patrokua esaten zaio, plazan bertan dago. Bueno, turismo gidatik etaratako azalpen honen ondore. Atzo, Bizentan Eskatila, plazako itxurrira, dago itxurrizan, plazako itxurrira joan zen hurbila. Eta non giltza handi bat topatu zuen justu Mugartegi jauregiaren aurretsuan. Atea jo eta Josep Antoni neskameak zabaldu zion atea. Barruan jai galanta. Peluka zuri piloa minue dantzan. Eta gonbidatuak lustre handikoak. Mozart, Maria Antonieta, Voltaire, Jane Austen, ilustrazio jentea. Miren Josep Antoni neskamea zara, eta Uxue, Bizenta, eta Bilo Kukuka ari zarete gortinoien artetik peluka zuridunen jai hori ikusten. Bai? Miren Josep Antoni neskamea eta Uxue, Bizenta, Kukuka, gortinoien artetik. Giltza bat topatuta, bat beste mundura, sartu ote naiteke zurekin barrura. Musika entzuten dabiltza gustura, horrez dute edaten iturriko ura, horrez dute edaten iturriko ura. Brisa eraten dute eta ura kendu, zeren mailakatzea nahi dute mantendu. Lehenengo daude eurak goian gaiendu, gero euren maskotak ta gero gaudegu, gero euren maskotak ta gero gaudegu. Beraz behetik gora marrazten da malda, badute janaria ardoa ta salda. Ilustreak eidira ta nahi dizut galda, listo ta aberatsa gauza bera alda, listo ta aberatsa gauza bera alda. Aurrez aurre daukazu aberats hilara, danak ez dira heltzen listo ta listara. Danik tonta naizela uste dute ara, txistua bota diet ardo botilara, txistua bota diet ardo botilara. Ondo iruditzen zait ze begi ze pultsu, komunera ere buelta eiten dute usu. Ta pentsatzen ego naiz ze ze luxu, oiek egindakoa zeuk garbitzen duzu,
oiek egindakoa zeuk garbitzen duzu. Babai ala da hauek ustean pusika, nik trapua hartuta garbitzen dut tita. Ta zu ze ume klase, zara bat txikita, eskuak ta belaunak, hain garbi eukita. Eskuak ta belaunak, hain garbi eukita. Pasatzen baitirate gauero painoan, neska bizkorra nauzu eta ez lainoa, baina klase honekoa ta igual ñoñoa, oiek peluka dute eta nik moñoa, oiek peluka dute eta nik moñoa. Egia esan ikusten, zaitut ta etorri hona, zirritutik behatzen, hori da hori broma. Ez alda zure osaba, ai, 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 tiona, kuadro bati izketan, ari den gizona. Kuadro bati izketan, ari den gizona. Horko horiek badute nahikoa mesede, eta gure nahikoa botere, eta gure osaba gehien ez ditere. Bai mingainan dantzatzen aritzen da trebe, pentsa hitz egiten du paretekin ere, pentsa hitz egiten du paretekin ere. Elkarritz egitea guretzat da hobe, animalia klase asko baita horbe. Alabazan ta espazan, kalabazan gorde, aberatsak aberats, ta pobreak pobre. Aberatsak aberats, ta pobreak pobre. Lan izugarria egin zuen Argiaren alaba novelan, bai dokumentazio, bai irudimenaren aldetik, Bizentaren bizitza berreraikitzeko. Eta estilo estenografikoan ematen dizkigu hainbat une, adibidez hauxe. 1817ko abuztuko eguerdian. Bizenta, Eleuterio Basozabal abandokan imprenteroarekin eskontzera doa Ergotzako ermitara. Zukorra ezagutzen duzu? Ergotzako ermitara. Bizentako 34 urte ditu eta 5.000 dukateko dotea dara. Bueno, pentseixu Bizenta zarela eta konta ikusu zure eskontza duna. Zelan jantzita joan zaren, zenbat batu zareten ospakizunean, bazkaririk egon den ala ez, baina baitxa zure pentsamentu intimoa. Ze plan eta amets duzun bilborako. Zure bizitzaren eta horretan.
heldu da eguna, elkartu gara, hau ingurukoen poza, naizta adina igual neurea, ez den horren aproposa. Nire lagunek askoz lehenago dute familia osa, ta 34 urte gaztator, gaur mogeldarren La Rosa. Prest abadea, prest gonbidatu, prest altarea erdotza, emakumeak jaten dituen zulo bat alda ezkontza. Zezkondu eta desagertuak dira aurreko zatzeko, ama izan dira ta etxean lan, ta mila kontu antzeko. Tanik mordo bat ikasi duta, mundu bat daukat lantzeko, paper zuriak lumata tinta, oraindik ez dena seko. Hitz egin orain edo isildu, abadeak dioterko, isilik nago baina nik asko dut oraindik esateko. Ta orain abando etorriko da, gure hiriburu gorena. Aita Ginarrebak inprenta du, 100 papelen desordena. Tanik muturra sartu nahi nuke, ta hortik egin ondorena. Ze gaztea naiz eta oraindik idazteko dago dena. Ez dakit inon entzungo duten Bizentaren aipamena, edo argiaren alaba edo itzalpean bizi dena. Bizenta Bilbon bizi da orain, eta hango beste euskal zale batzukin lanean dabil. Urte batzutan ez urtero, baina bai sarri samar, Gabon kantak agertu izan ziren horrezetan txukun argitaratuta elisa batzutan kantatzeko. Ohitura horren etena lehen karlistaldiak ekarri zuen. Saber Altzibar ikerlarizaren arabera, urte batzuetako kantak Bizenta Mogelena dira, egile begarenak. Adibidez hauxe. Kukuba legez nabil beti soinu baten, lehen esan neutzuena esango dut aurten. Kanto hori aukeratu justo 1895 adalako, justo orain 100 urteko. Eskema bera erabiltzen du beti Gabon kantetan. Lehenengo bertsoetan Jesusen jaiotzari kantatzen zaio,
Eta ondoren, Bizkaiko baserritarrei edo bizkaitarrei beren ohiturak nola gorde eta zuzendu behar dituzten esaten zaie. Foruak, familia, berbetagarri ederra eta abar. Bai? Orduan, Nerea, Uxue eta Miren, orain, 21. mendean, ze mezu duzue, ez soilik bizkaitarrontzat, baizik eta Euskal Herritarrontzat. Zer egin behar dugu, gure herriaren alde. Bizenta kontatzen zuen. Kukuak kantatzen baitu, kukuak kantatzen gaitu, hemen behasita amaitu, baina aspaldion patrikak utzik harrapatzen gaitu, utzik harrapatzen gaitu, kukuak kantatzen baitu. Beste kuku batzuk aurten, beste kuku batzuk aurten, turismorik ezineten, San Josetan etorrita, San Pedrotan ez joaten, San Pedrotan ez joaten, beste kuku batzuk aurten. Bai frankizien aldian, bai frankizien aldian, kaletan nabarian, ze kukuk ipintzen ditu arrautzak gure kabian, arrautzak gure kabian, ai frankizien aldian. Edo zesta edo pelota, edo zesta edo pelota, edo zein erronka, berriz ere euskaldunak dabiz euskaldunen kontra, dabiz euskaldunen kontra, edo zesta edo pelota. Hoixe behar apuntatu, hoixe behar apuntatu, okilak ez garen batu, beti egur zati bera, zulatu eta zulatu, zulatu eta zulatu, okilak ez garen batu. Zenbat zapalkuntza xalo, zenbat zapalkuntza xalo, ta guk iso edo txalo, ze San Mamesen kukuak kantatzen du lo, kantatzen du lo, ta guk isilduta txalo. Eta hizkuntzaren senek, eta hizkuntzaren senek, erdia palduta daudenek, hegazti guztiei txori esaten diete umeek, esaten diete umeek, eta hizkuntzaren senek. Dena da erraza umetan, dena da erraza umetan, lertxunak egun xumetan, eta museo lehorrak berere beraien ez egunetan, beraien ez egunetan, dena erraza umetan. Lehen alpizpedun kaleak,
kaleak, lehen alpistedun kaleak, ta orain urrezko aleak, osasuna ere pribatu bihurtzen duten beleak, bihurtzen duten beleak, orain urrezko aleak. Naiz eta egon demanda, naiz eta egon demanda, ez dugu gainditzen langa, ta ez algara konformatzen, jaugi apurrak emanda, ogi apurrak emanda, naiz eta egon demanda. Mila ogi lehor ia, mila ogi lehor ia, gure ahora igorria, ta ETB bikoit kaiolan, preso da txantxangorria, preso da txantxangorria, gure ahora igorria. Ai gaitzak garairik garai, ai gaitzak garairik garai, baina ala ere alai, kanta bezate txoriek, txori buruek ere bai, txori buruek ere bai, ai gaitzak garairik garai. Bueno, nik uste dut, enugula nahiko lan. Eta, alota guztiz nekatu hori espasa hoze, proposatuko izueke, zireko gara librean, bizkaten aditzeko nekatu Bizenta heldu zaigu zure albistea, batzutan pozgarria ta inoiz tristea, geuk benai dugu zugana zeo zer iristea, argatik jarri dugu hemen alpistea, eta pentsutik jaten hiru bertsolari, ez diogu egiten da muzin janari, eta ama oioa ez da nabari, gure inguruan bada moko finugari. Berton elkartu dira Bilbota Markina, juntatu ote ditugu behar zan adina, danok hango ermitan ezkondu bagina, ze urrun iritsi den denbora makina. orain jarraitzen dugu lehengoen bidea, eta hutsetik ez da sortuko idea. Elkarrekin eginda dena da posiblea, horra argatik daude hemen bai adiskidea. Ipuñonak idazten erraza ote da, gauza da joatea txarretik hobera. Kontzientzi zikintzea aurreko papera, zikindu izan zaizkit guztiak batera. Alegindu ezkero dena alda ondu, dena alda zorroztuta dena sakondu,
baina hortan tematzeak maiz plazeran ondu. Gaurkoari ze titulo jarriko diogu. Behintzat atera dira paperezko gaiak, Ta batzuk izan dira desente alaiak. eskerrak ez diren entzun ta hemen hilkanpaiak. Baina imprentarik ez du gure senargaiak. Ez gu garaiz baikinen hortik apartatu. Geure maian jesarrita arkatza hartu. Atrebentziakin gainera sinatu. Ta dedikatorian ez jarri barkatu. Ekarri genezake liburu hilara. Franko iritsi dira gure apaletara. Holtza honetan behintzat jatona bat bada. Besten liburuak saltzen oso onak gara. Nik uste miren agurra aipatu behar dala. Gaur egin duelako lan bat mundiala. Ta guzurekin beti etxean bezala. Baina ez da oioa ez pago erreala. Baina, agur ezaten bortua dugu, eskerrik asko den hori etortziarren, zuei bertso zoragarri eskaintziarren, beldur izan nahaz ziren igaz ezagutiko ezagutiko. Baina, bueno, gota azkana eta mila esker benetan. Zenbat andre bezalda isildu, beldurtu, ta ez zaio tintarik eskuetan urtu. Ohar txiki batekin nahi nuke agurtu, ez duela balio bizitzan egurtu. Ta hiltzen garenean klasiko bihurtu. Ta hiltzen garenean klasiko bihurtu. Batzuk ez zuten aukerarik ta bestei ez zieten izten. Batzuk hasi ohi ziren ta gero ez ziren ona iristen. Batzuk idatzi zuten ta gero inork ez zien sinisten. Zaparradaka ondo dakigu autore hauek berpizten, baina haien lanak tantarik tanta segi dezala tximisten. Saio bat duzu, da ez dakit nongo, asteburu kultur
alde atsegin bat, malgulotuta uala, edo kalean agur konplize bat ez ezagun dudala, emakumeak, andrak, senyorak, antxe gurreratu ala. Eskerrik asko zuek zarete gure habitat